Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun miltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Moises eta Elias testigu zirela fedeko misterioak sendotu zenituen, eta zure seme alaba egingo dituzula harrigarriko adierazi. Egizu zure seme maitearen hitza entzun dezagula, harekin zeruko zorionean parte izan dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Haren jantziak distiratsu, zuri-zuri bihurtu ziren, inongo zuritzaiek zuritu ez ditzaken bezala. Eta Elias eta Moises agertu zitzaizkien, Jesusekin hizketan. Pedro mintzatu zen orduan eta horrela esan zion Jesusi. Maixu, bai edarki gaudela hemen, 3 txabola egin ditzagun.
bata zuretzat, bestea Moisesentzat, eta bestea Eliasentzat. Ez zekien zer esaten zuen ere, zeharo beldurrak harturik bai zeuden. Orduan, hodei bat sortu zen eta estali egin zituen, eta hodeitik ahoz bat entzun zen. Hau da nire semea, nire maitea, entzun ezaio zuen. Eta halako batean, bere ingurura begiratu, eta ez zuten Jesus besterik ikusi berekin. Benditik bera jaisterakoan, ikusi zutenaren berri inori ez emateko agindu zien Jesusek, ariketa gizonaren semea hilen artetik piztu arte. Agindu hori gorde zuten eta elkarri galdetzen zioten zer izan ote ziteken hilen artetik pizte hura. Jaunak esana. Lehengo usartioi eutxiz hemen txerkartu gara antzatatzearen transfigurazioaren eguna ospatzeko gure parrokian. Testigurua oso ezberdina da, pandemia garaia dugu, oendikan ere kontuz ibili beharra dago, osasuna zaintzeko, pandemia gaindituan izateko, baina hemen txerkartu gara ere jangoikoari laguntza eskatzeko. Eta festa beste modu batera, bihotzean bada sikiera, eta gure fedearen barnetik ospatu ahal izateko. Halako usadioa sortu zen transfigurazio eguna, antzatatzearen eguna, ospatzearena eta gauzak horiela. Eta hemen esan genezake, egun berezi hau gure begi bistan dugula meza ospatzen ari gera. Hain zuzen ere pentsatu behar dugu eta evangelioak irakurtzen ditugunearik ohartzen gera Jesusek ohitura handia zeukela bere ikasleekin otoitz egitera joatekoa. Askotan agertzen zaigu evangeliotan, goazen leku baztertu batera eta patxadaz egon gaitezen, pake-pakean. Eta normalen izaten zen, otoitz egin ahal izateko lasai. Nola baitere, otoitza eta atsedena bat eginez. Otoitzean jangoikoak nahi du guk berarengan atsedena ardezagula. Gure eguneroko bizitzan, mila gauz okitzen ditugu askotan, hora eta bira eta pentsatu duguna kezkak, zailtasunak, agendak beteak, mila gauz, eta nahi du jangoikoak gure otoitzaldi hori guretzako atseden une bat izan da bila. Berarengan lasai pozik egon gaitezen. Eta Jesusek hori bere ikaslei erakutsi zien. Ez dakigu esateko modun seguro, baina nik esango dute egunero tarte hon bat dedikatuko ziotela otoitzari. Askotan agertzen da, evangelioetan jakina, ez zaigu agertzen, Jesusek egindako eta esateko gauza guztiak ezinezko izango litzateke, baina noiz nahi agertzen zaigu leku baztertu batera joan zirela otoitz egitera, lasai egitera, eta esan genezake Jesusen toki favoritoa otoitz egiteko mendia zena. Noiz nahi agertzen zaigu mendi batera joan zirela otoitz egitera. Alde batetik, jangoikoak egindakoaren edartasun hura ikusiz, esan genezake harima beste modu bereziago batean prestatzen dela otoitz eginean izateko jangoikoa goratzeko, gure pentsamenduak jangoikoaren gauzetara altxatzeko bezala. Eta bestetik, mendiak duen isiltasuna, lasaitasuna, gauza guzti horiek laguntzen zioten ere, Jesusi eta bere ikaslei laguntzen zieten otoitz egitera. Momentu berezi gutxi batzuetan, eta segur asko evangelioetan agertzen direnak baino gehiago izango ziren, Jesusek 12 apostoluetatik 3 bereizten zituen. Pedro, Santiago eta Juan. Esate baterako olian dira, bere azken afariaren ondoren, eta bere nekaldia hasi aurretik, 3 horiek eraman zituen, bere odol izarri horiek ikusi ahal izateko berarekin azken une gogor eta latz horiek konpartitzeko. Eta gaurko honetan, hain zuzen ere, Tabor mendia igo zituen Jesusek. Mendia jatu naiz, mendian dara, eta handik bista derra dute, Galilea
eta haien aurrean antzaldatu egin zen. Batez ere, haiek somatu zuten alde batetik argitasuna. Argia ere askotan agertzen zaigu, liburu santuetan, gure bizitzarako behar dugun gauza ezinbesteko bat bezala. Eta gainera, Jesus dela gure argia, hoxe aitortzen du gure fedeak, ulertzera ematen baiegu gure izaera, zer garen, nondik gatu zen, noragoa zen, erakusten dugu zein den bidea, ibili behar dugun bidea, mundu hontan nora ezean ibilez gaitezen. Horregatik, aurreneko gauza agertzen dena, antzaldatze honetan, transfigurazio honetan, argia da. Argi diztiratsu bat sumatu zuten 3 ikasle haiek. Gero, bestaldetik, Moises eta Elias. Kontutan eduki behar dugu, Moisesek, nolabait ere, irudikatzen duela lege zaharra. Jangoikoak bere herri Israelekin egindako ituna. Horregatik oso toki berezia dauka, Egiptotik askatu zuelako. Eta Moisesen presentziak hoixe gogorazten digu, lege zaharra, itun zaharra, eta bestetik Elias, profetetan, importanteena, ezpan importanteenetako bat behintzat, eta profeten garrantzia ere honek ekartzen digu gogora. Beraz, Jesusekin, salbatzailearekin, lege zaharra, Moises eta profetak haintxe egon ziren, eta haiek barrenean sentitu zutena, izugarrizko poza, ongizatea, gustora ikaragarri zeuden une hartan. Eta esan zioten Jesusi, maixu, ze ongi dauden hemen, 3 txabola egin ditzagun, bertan gelditzeko bezala. Gero, Jesusek, aipatu zien, ez ezer esateko, sumatu zuten hortaz, ikusi zuten hortaz, bera hildakoen artetik piztu arte. Eta haiek harrituta bezala egin dituzten. Seguru asko, unearrek, anokizuten sentimenduarek, sumatu zuten poz horrek, gero indarra emango ziren momenturik zailetan. Pentsatu bat dugu, gero nekaldia etorri zela, gero pizturaren ondoren ere, sekuleko persekuzioak, zaintasunak, nekeak pasatu behar izan zituztela. Baina, hirurak, jangoikoaren graziaz, prest egon ziren dena emateko. Baita bere bizia, behar baldin bazan ere, emateko ere, haiek ikusi eta entzundakoaren berri eman ahal izateko besteei, konpartituan izateko besteekin. Eskatzen digu, 3 apostol horiei eta Jesusi guk ere senti dezagula bere presentziak, bere gertutasunak, berak gurekin egoteak ematen duen poza, ematen duen pakea, ematen duen atsedena. Eta egin ditzagu orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Errazkingo herriaren alde. Jangoikoak bere maitasunez mantendu dezala elkarturik batekinik fedean, maitasunean, bakean, eska dezaiogun jaunari. Eta gure herriko durakoen alde, eta bereziki gogoan hartuko ditugu, Etxerriko, difuntu guztiak, Josu, Estanga eta Petrenekoak. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ora
eta haren ardiaren piztiraz, garbi gaitzazu gure pekatuetatik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari egokida bai eta zuzen ornai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alduztidun betiereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronek, gurea bezalakoa zen bere gorputza, argi betez jantzita agertu zuenean, bere egintza erakutsi zien, aukeratutako testiguei. Horrela prestatu zituen bere ikasleen bihotzak, gurutzearen lotsaria garaitzeko, eta Elizaren buru izanik, bere gorputz osoan argi egingo zuen diztira, agertu zuen beregan. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi hori, etengabe kantatuz. Eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau ere odolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da sinixmenaren misterioa. Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta izkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki etxeberriko difuntuak, Josu Estanga, Petrenekoak,
Agitzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatxoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semnearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztitu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe gaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuagietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jaunaz, esana da apostoluei pakea duten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman duzu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Bai duzue, eskurik eman gabe pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuken zer dizuetan, kentzen duena zorion suak jaunaren maira deituak.